kaixo guztioi, zer modu zaudete? Atera gaitezen hemendik, gaurkoan txangoa egingo dugu eta, goazen ba! Badakizute, nire liburu gutxienen artean, badago bat oso gustoko dudana, Gosei Jokoak liburua. Zergatik, ba oso modu moderno eta berezian gure gizartearen kritika adimentsu eta sentzuduna egiten duela iruditzen zaidalako. Nola? Aspaldiko altxamendu baten ekarritako gerraren ondorioz, Panem izeneko herrialde bihurtu zaigu Ipar Amerika, eta Kapitolioa dugu 12 barrutiz osatutako herrialdearen boterearen jabe. Kapitolioak, mendeku gisa, Gosei Jokoak lehia asmatuko dute barrutien artean. Bakoitzetatik, lehiakide parea hautatuz, 12 eta 18 urte bitarteko neska eta mutil bat. Herrialde guztian zehar pantailen bidez zabalduko dute lehian, gazteagoen bizitza egongo da jokoan, besteak hil beharko baitituzte norbera salbatu eta garaia izateko. Interesgarria ez da? Amodioa, aventura eta zientzia fikzioa liburu hauetan uztartuak daude. Eta gainera, bertako pertsonaiak, indartsuak eta ausartak, pasabeharreko frogek eta lantzen dituzten baloreek, familia, amodioa, desberdintasun soziala, boterea, maltzurkeria, liburu paregabea bihurtzen dute. Eta are gehiago, pertsonai nagusia, ausart eta argia, Katniss izanik, emakumezkoa dugu heroi nagusia. Liburu honek Susan Collinsek idatzi eta Albert Daniak argitaletxea argitaratu egin zuen. Liburuak 419 orrialde ditu, baina hau hasiera besterik ez da, eh? Jarraian denak sutan eta Eskinosa Isekaria liburuak ditugu. Gainera berri bat atera egin da, The Ballad of Songbirds and Snakes liburua. Eta 4 film ikusteko aukera ere baditugu. Les Miserables liburuarekin pareka dezakegun bezala erra da Gosei Jokoak. Mundua hobetu asmoz, emakumea ausart eta indartsu bati jarraituz, iraultza bultzatzeko prest bazaude Ekin liburuko orrialdeak astintzari. Eta bide batez, like bat jarri nire bideoari. Eskerrik asko, aio!